Bueno. Gaur astelena 17 bakizuie tertolitxu dakule. Gaur ganera tematxue. Bermioko etxe bizitzak. Ongitorri entzule danari, jauna itxukirratira geurie eta zeuena dan irrati honetara. Da gaur daku hemen astelenan geugaz, tertulizenetan Ainara, Marta eta Hilario. Egunon, zena zauzie? Egunon. Ederto. Gaur tematxue, hemen kaletik asko entzuten da. Gaur nik uste dute Hilario gazalgara, zizte Hilario, ze dato politxek dako zu. Bueno, datu beti datu eko, eta ofizialatiles beti aprobeto dututxo, asko kalien nintzen du gauzak eta ez izaten ofizialak. Bueno, ahí estás. Lau esaten da Bilbon daula gizen eta gero Bermio, este gize. Este gize, Bilbotako 600.000 habitante izango eta 923. Utako 17.000 eta dako 250. Asko die, bai Bilbon konparaten badozuen, ez da horren gaine, gu baino gitxiutako, praktikamente, porque de ahí la habitanti. Bai gu baino gizau dako asko gizau, bai elantxobe, bai leketxok, bak gizo, bai mundekak, datu ofizialatan kentzin dozku asko gizau. Gitxidakona da Gernike. Gernikeko 33 bakarritako. 33 UBT. Bai. Dako, kontu nukin biduna da bai, Gernikek ez dako parte zarrik. Gernike da gero, etxipedilez emingo barri zau, asko karu hauek. Una etordie konsulte dute mure bateri, eta efectivamente, katalan bate perosi daue etxe batzuk. Batzuk, bai. Betzatu dirudila, Riojanupe bai, Barakaldoko jenti be bai, Giputxepe bai, Giputxekeneko hori. Gero enpresa batekin zentzoi esplota ero gestinu egin, ez da bateko gutxilez. Eta erantzun beta, berosten daui merketzu. Parte zarrien, entre 80.000 etxie. Haurekin txendeu berzino bat, 50.000 eurokue, esan doztilez, bankun baino gizau irazten dute eukitxie, 50.000 euro gaitxik, betxe batakot. Emitzen dau, errentan, bai dino errenti baino ekonomiko hue, usabantzata, imitzi eolako txe bat. Eruten txo enpresa batek, horreken presiek ez dut esango izenik, Bermeon 80 etxero eruten dut, hemen zona. Eta hauri da errazoi beti. Kontu nukin biduna da, herrizentzak ona txarra, nire ustez txarra ez dut topaten, neure ustez. Horrek etxik espadien erosten haulan, bizi izan gai izena danok, parte zarrien danok inzu Pamplona. Hamendako talbun bat, Marta, bizi dena, bertan, dondo posarren ganera. Generalmente, gaztipe danak herribarrize gaztina San Martin da, niretza esaten dut herribarrize, esetu dutelakon hortuek eta hori dana da, gaur egunin dana da gizena gaztiek. Nagozi ez etxik urten dune parte zarretik, asensori pesta,
ez dako hori, bai, bizitzeko persona bi eta gaztiketan nik ondo topaten du, bai, mazkena da itxiko txati netako tertulien bizeri hauren opinio itxeko, da gero mungu datu bizeu. Betu, mundekak ejemplo baten, 87 etxerako, esango, legi alan dalez hori da, papelak alan dauzelez de informe ofiziala dalez, 28 etxe atrapadu Eusko Jaurlaritza klandestinuek. Así que 87 txiki min horrek etxiek, 100 etxerako. Guzu zen, 87 dauzela ofizial, bai gero beste... Hogei atrapatzo eta zeu zerkizeu bebadau, bai hogei, imingu. Bai. Ja die 100. Mundeka da, zer zango txut, gaur egun San Martin dana, 1000 eta piku habitante dako, etzaten du. 1200, amendako eta puntetan, zango txut, zensu ofiziala mundekatako 1300 da piku. Asi, aurrepe gaupeño txegizau dako je. Bakizo kasko gizau. Eta gero askotako je, bakizun bebai, eta elantzoen injo berba, ze pasaten da, haurek udau da posarren dauz horrek etxik egotie, porque dino, neguen, ean bebai, bakote, akube bakot, ean be geratzen die lauta titileterue, neguen. Ja. Kartak azuteko dako jelan txokotxu bat telez, da udalak intzetxoi lagundu argize pakateko, ez da jenterik. En cambio, udin dino, beste bizibetala. Bakizun pasaten dan moduen. Gero dako aparte honek etxiek, batzutako etxiek erositxe, como segunda vivienda. Bai, karo, segunda vivienda, hilebete bakarrik egoten igual bizitzenan. Beste 10-11 hilebetien intzetxuie errentan imini. Bueno, nik gaurko gaizeri buruz argi dakotena da, gaurko gairi horretaz etxe bizitza turistikoen buruz neku preocupanti da. Parte batetik ados nagoeti etxe bizitza turistikoek, bai apurtxu eta reguleta, temie, bai bestalde batetik pentsatzen dut ja larri masifike dela eta alokatzeko gudauenak alkile etxe bat, ezin eskue dala jentaskok dako gaur egun hori arazu ez da, ezin jaui alkile etxe bat, porque danati ez, gehienak bibenda turistikuti ez. Horrek zer eruten dau? Ikusten dutena da, jente gaztie ja, beste leko batzutara dauela tiratuten juten, ezke bermien ezin eskue da. Ezin eskue da, eta beste arazo bat ekartzen dauen hori, gaurko gaztiek, gure badauien etxetik kanpora urten, enbantzipe, eta bar, gaurko etxe bizitzen egoiri dauen moduen presizuek, ezin eskue da, orduen, nahiko preocupanti da gaur egungo situazioe etxe bizitzari buruz. Nahiko kezkatuten dozt, porque arazo pio ekarko daue herri zen. Zer ekar dagoena? Turista asko etor dala, betiko gauzi ez da, azkanien, etxe bizitze turistikuek, hori ikusi inze, udenetan bebai, ja ikusiotena da, jente gehienak, enbede hostalatara eta hotelatara zuen, etxe bizitza turistikotara zuntin dizela. Orduen, ze puntotara arte da hori ona, danontxako. Ez da, zeu zer da hor, hobi aurregule bide, ni pentsaten do ja larri dauzela, eta hori ja lotun bide apurtzu bet, eta pentsaten do gaztieri, beste aukera bat emon bidatxoela, etxe bizitzetara eurek lortzeko, bai alokatzeko, eta jente asko hori bai dako hori arazue, kanpora zun bidiez, porque eske Bermion ez dau. Bermion ez dau, ezin eskue da. Marta, zelako... Animo, Marta. Zelan pasa txupeloti, ainara, Bermion ez? Gauze bat ikusten dutez. Zuk esan duzu gauzie hemen dauzela gitxi hau, bai esango da, niretzako mundeka legitxo, ja denpora, Bermio baino denpora gehiago da turistiko, ez da? Gu orain hasi gara turistiko. Marta, horrela topurtxu bete mikrofonu emese. Bai. Bermio ez da, beste urte gauzela turismo esplotaten, ez da? Osea, que txungu diez gehiago nuteten. Bestaldetik, zeitxik eta hainbeste etxe bizitzak. Zeitxik ez dauz
zean esan dut, alkileteko, etxe bat alkileten badozu, ze arazo eukitzen zu, askotan. Ez da beurteten, geratu nahi behar barik, da ez tozu atako, da badako tume txikizau, ez tozu atako, da zuzu ez pagaten, hipoteki badako zu. Argize, ure, ez dakizer, mobili atateko horre jentirik, gero apurtute. Horregaitzik behar jente asko imitzau etxe bizitza turistikoe. Beste aldetik gaztiena, zu gaztetan zure lehengo etxiezaren azan da. Nire lehengo etxiezan da, oken da, 30 metro. Da okindo telebista zila bat emintze urtiek. Da nik biarritzen oto negozetan, da altxatu ezagotzut. Gazteke izinagu dabe okin etxie, emintze hasta oiko kojine txuteko bizitzen. Zetxik ez dugu ez dago ere Baldezarri, ez dagoelako nazensorik. Ezin zuzatu zure kotxe garajien. Osea, dana aldatu de. Gara komodu hau, gara egon etxe, aman eta aitan etxien, hori, askanio okine arte. Dana dako, zetxik jenti ezin dau erosi, zetxik askanien alkiler bat da hipoteka batelez. Bitxiko gara, bera. Zetxik ez dabe erosten. Zetxik parkatu. Zetxik bankuek emoteko kredito bat eskatuten zu, oiko ez dakia enbeste eroakitzi, da, ez dako, je. Osea, ez da bizitan etxeko, bajo nio. Etxeko, esangot ba, turistiko etxeko ega gauzie, da bankue, komodadi, gauz asko. Gero bai ikusten dutena da bai, egoera honetan, alkileteko etxiek prezizue izenen jalapio bat. Orduen, pentsaten dudala, esageraue eskatuten dauzena aiekue. Orduen, ametik abogaten dope bai, ni bakizu apurtzu berrebindikatibi nahiela, esanez, ez dule esagera bihar alkiletako prezizuen, danatako jaukerie bizitzeko etxe bizitza baten, orduen, ezke da, alkiler batzuk esageraueti, 800, 700, 850, ezke... Horregaitzik dinotut, horregaz diru gazatzu erosi etxe bat. Ja, bueno, bai, gaur egun bai, etxe bizitza bat erosteko, orain hipoteki etxui emoten 100. Horregaitzik esatetzu. Orduen, 100 okinen bizu. Orduen, hasi bankutik. Banku edako bai kulpie. Gero erosi, zema jente ongo da gaur egunien erosteko parte zarrien, porque... etxi bada, hone turistikamente itzen dauna etxi erintzetxo hartu, lehen esan dulez datu eta uselez hemen, laro gehitxik, 110 esan doztie, 120 kaso baten, bai normalmente 110 saltzin dauila, parte zarrien. Daure gastaten dauila, 50, entre 50 y 80, 50, ero laro gehi 1000 euro. Bueno, etxidakoie, bai, karo, zetako, hauri. Datotxu katalan bat, Madrileku eta tosasko, intxentxui azte betero, eta handu ez. Bai, bizitzeko geuk ez dugure. Na, esango txu realidade bat, hau etxie, hau itxuki, etxi izan da. Bai. Vale. Parto bidako, pentsaten dut, kumun bet, eta geu gauzen gela txikitzuet. Hau erosten bazu, imingu, 1.000 euro nau etxie. Behar dozu, eskilari arreglateko, hau da doztunak gora bera da bizenak, irugarren pisu zatilez da, ez da? Gitzi gora bera. Bai. Ba, irugarrena. Ba, bitu zelan dagoen eskilarie. Egun batek gutxi beraz eusko izena, ez da? Bueno, hau konponduteko behar zu beste 1.000. Eunin erosten bazu, 200.000. Gente gaztiek, eskolidako lez, da ez da tontu, katzinen ez da tontutxu hau esatezak eizen. Etxe barri betako zu, garajigaz eta asesoragaz. Ez da gukin gori bizti izarokue, ni taleko txan bizitzen zan nahien. Da, lengue pasada, Martak esan dau, beran esetuten etxie 50. Gurik aurikuk izan dauen. Jungaizeniko talako etxi, joan denari zera, inzu saltue, Madrilera zutilez Gran Biara. Kutsazen da lo kuarto bakizau, da kumune. Bai. Da kumune etxiek. Bai. Talako txan esetu du, eskoiet eskarra kumune eskilaratan. Bai. Ulertu duen zuia.
Eta gero orain, gora, izendule zapurtzu gizau, ascensoragaz da, viva la República esatun dadez. Bueno, aldazan bebai gaurko gaztie bebai apurtzu eta exigentit izela, ezta? Horretaz no pentsata, ezta? Bueno, gu hori beste komodidade batzuk, guk nire gurasuek eta ez da bienokin, ezta? Guk errezau daku gauzie. Baina zago horretako gaztipe, gozotxu betezan martzak esan daguna. Zu imaginek aztazkuk urteten dugu lanien kanpora, gotxigaz. Bai. Bizitzara talakotzean. Bai. Bueno, gauza askotan ez, porque etxe bier irudeuz arregla eta beruelak arregla duna, beste dek asko... Anzatozu iruretan, noni aparkako zu kotxe izpako zu garajerik, izpako zu zan. Portuen, beinola esan duen. Portuen. Chávez. Claro, eta handik atzitik izen, handik... Asesore min bideo. Ulertu dezu ze, danoko du, komodie, danoko du. Zuk ordako zu telefonu eta neupe bai. Bai. Telefono bari bizitze zan gaize, klaro. Bai. Da butano bari pe bai pinu epile da iketzabile atzinen, gaztizaten zain egonik. Gaur egun itzaten maute pinu epile, zoiuko pinu danak erreten dut. Ezakoteko pinurik. Baldik azuten zan gaize gu urdiara, panaire. Joan den ardi zen egoten zan dan panaire. Harik saltzen dauen ogize iketza eta pinuek. Zute zuintzeko. Ez du zango, gaztiek normal bitu aurrerantz. Atzeantz ez da bitu bian mundu nizebez. Nik usten dutena da, parte zarra bai, haulan, azte bete 10 egun, bai egize esan bide, realideiztik esan bide. Nik gaztina enamorazin eta nobetik gaztikaz. Zazuele zapurtzu den zikentiek, ni arro sentiten nahi gazti, gaurko gaztikaz. Amak eta montzo hila gizau, klaro, eta niri mondozti gizau, nire amumari baino gizau. Eta nire miri mungotzat dakotena. Bai. Ez nabadoz. Martak ezetzez dinore beren opinioe, esan Marta. Gero bebai parkatu, Marta, pentsaten dut, etxe bizitzan presizuek gaur egun esagerada mentitizela karuek. Osea, pentsaten... Bai, leko guztietan. Bueno, nik aurre gaitxik esaten dut, hauri gudot bebai apurtzu erremindik, ez da? Osea, danotako, etxe bizitza bat okitzeko, alan dino, una vivienda digna esaten da moduen, ez da? Kendu bankuri. Etxe bizitza bat. Bankuri, kendu. Hainbeste kendu doz banku egentiri. Emon horrek. Bueno, oten dizu bat. Emon bizu zeurie. Eoten dizu bastan, etxe bizitzak. Beste gauzekaz, hau ingot, ez da nire bai, da zeuri bai, hola ingot, ez. Zeure gauzekazuk egin guzuna bai, nire gauzekaz ez. Orduen, zema etxe geratu da banku ezin dira paga. Zema geratu da, ba emon horrek. Kendu bankuri da emon gentiri. Pilo bat. Kendu, Marta, txutxu lertu. Gobernue, ez dakit noz. Guda guztan, errestazun gizau dorren milioik irazten dauna, holan ulertuten zatan Martari. Horre banku irazten dauna milioie, gitxitxo irazi, detxi merketzu gau, hori gudu duzan. Bai, enbeste dako, bai, jenti zen da pagak, gendutxo jena. Bai, klaro. Ba, hor dako zura enbeste etxek. Ez que etxe bizitzen kontuen iku, niri... Bai, zugu porretan juten zara, ni nora juten zara. Hotel batera? Ni normalien bai. Pertsona bat bai, familia bat, hotel batera, ezin da paga. Apenas aldo. Ez que danarako... Ez da reza, ez da reza. Ez da, lehene, oten zandan bizitzeko nek viviendas de protección oficial dituten dizenak, eta azken boladan ez dizeitzen da, bueno, ondongo lekide bai, ez da, jentik... Entxie, bai. Bai, jentik aukera gehiago aukitzeko. Horretako, petxatetu daletxi daula ganera orain emitzen, ez du izeten, ez da, laster urtengo dago legeen bat udaletxien, behinda turistikek esan bidabi eta hor nik lehidioten apur bete, akordu nahu, planta baja, planta zero, behien, ez molestateko eta, bueno, igual biziz esango leki... Bajuetan. Bajutan, plantazko, eske triste moten dau parte zarrinik, asko zuten gustatzen ez talako. Jardena dizen mandi da, talako etxean mandi da, eske negarrek urteten duzte. Zer ikusten zu, triste? Triste, utxiteuta, zarratute dauta. Zuke udaletxetik, aurra esan zuti, udaletxetik, iturri zen eran urapurtzu bet, udaletxekuen. Hori zurize?
Hori, hau izuize. Bai, esan Zuriza doztien, buena pintzeta. horrena bezan doztien, un urte barru rolan intzen dela berdetu. Ah, claro, bai, claro. Bera Ene- hori, bera hori. Ba, enaiten ikue, bai, un urte hasike ikusko da nire lobik, erola Hori misaletxik. esango da, ba. Bueno, ba, azten bazaran belanameratik, Bai. lantabazu karnazi harti parkatu izena esan dut, bai, ez da txarrarako, karnazi debulako naskaningo kuku. Kriston txorizu dakoz. Bueno, ara hartin zuen, eskoitxik eta eskerrera, da berbabi bakarritakar. Se traspasa, se vende, se traspasa, se vende, se traspasa, se vende. Dio Paulan igual, bai, claro, ez da erreza, Dike... Bai, hori ja beste gaibeta hilari gutut esan. Hori dendan... Etxe bizitza. Bueno, bai, gero... Ero dendi, behar dilo, bizizez. Bai, eske bizize daukaro. Bizize daukaru. Ja, zitze, konpra bat eitzen zu. Konparata orain, eta orain dala urte bete, pilloa garezti. Eta horrek, ez la peskadiak izan bordelako, hori dana dago relazionata. Niretzako tristina da, aldezarrina da, ayuntamientoko plasi, udaletxeko plasi, triste, osea, zu edozein lekutara juten zara, udaletxeko plazara, dau bizize, dau arkize, dauz arbolak, dauz... Bermio zer dau, super... Ez da alkirik da, ez dut esango zer. Bai, niretzako hortik hasi bide bai, da super triste. Esango estazu, negatibu nahi gaur errago igual dut... Ba, esango estazu benengari politxerakona. La negatibu ez. Ez da hongo plaza, lameranik ez plazik ez inonbe, aukibi, desarteko datzien lau kontenodora zaztarrana. Bai. Ja, ni nahi hori bai, ez da inor argiza horrek aukibizek, etxe bizitza itxidulez, Marta Tinogaz lau ahoz, horrek aukibizek handeuzenak izinzek hanbize santeman mandara ero zauzer. Nire zartemanen hori ambienti maratuntxeko moduen areke zaztarran utsin eta gabidot. Da, ez da betoken du... Zaztarrontxirek. Bai, hori, zaztarrontxik. Bai, hor kalien kontenedorak egonen bidiez. Aldatu lekue, igual kontenedora non bidau. Soterrata. Bai, enbez derek aurkizekan imini, bera imini, goro imini, udaletxin azpizen imini, ero Santamaren arrizko bankun imini. Beste, ulertu duzu, anegoten da jenti desarritxe, bai, ez dut esango zer. Ni bez. Horretaz ez dut esango zer. Horretaz ez dut esango zer. Bai, hau zauz, eta... Claro. Bai, da, ez da triste hori plazie, tio, osea. Kenduri, beringan superpolitxe, bai, bueno, bai ez, osea, jardin batzuk, arbolak, taberna bat, ez dakit, taberna bat non? Goiko plazan, terrazakaz, bai, eske... Eskerrak enpresa bat imin jauna hotela eta taberni da politxo dago, elegante. Egon nahi irula biharren, da ederto dago, aurreti bizi moten dauinak. Bai, horlakuk bihar du parte zarrien, besti irulau, gora hau... Bai, deitzu bitzazu gentiri. Bai. Gozue emin bizu gauzie, da ez da Bai, gozue. claro, eta bai, eske da horregaz erlazionatute, nok aldau gaur egun zeu zer emprendidu. Ez da horreztasunik. Ez que zer egingo zu. Beraz, ezinezkoa da, gentiek ikari dako ja zeu zer imitxie, porque ez dakizu mongo basuna. Hau bai esan da. Eta, elezin duk aligaten diniko, da, alderdi danak, kolore danatakuek. Esan bari kolore batez imingo, goize, behiez, babor, estibor, esaten dana txosuen. Ero eskoie, ero eskerra, goize, ero behi. Programa lehi dut da, revivir el casco viejo. Hori nago entzuten, igual, zebat urteakot, 40. Barretxetozte, hori ja bermeon barri buruli da, Bueno, hori nago entzuten lagune, 60 urtien. Bai. Da gero eta txarra. Bai, pena zadalakon, papela dana aguantaten da, klaro aguantaten da una papela dana, bai, zelan errebibidu. Aurrik espadin, aurrik etxikintzen, geldi-gildike, udaletxe batzu, udaletxekin behin jau, lameratzuk, imini eskinetan, bai, zer gizau. Berolakin jau orain urtitaten be bai, zauzer etzetzu bir, iru, berolakin jauena,
Bai, ezin zei gauze gizau egin, zerren bire gizau, guztu zen, biztuteko. Espadan aurrak etxikaz da, betu, horrek etxikendu, 230 marretze, Bai. Ubetek. betu zelan ongoleki, hori zarra, hori partia. Atxo egunaina berbeten, esan doztena datu korrek eta zelan hori impresiek intzen dauen larogei Gestiona, eruen da eta besti, bueno. Hori be, ona da, porque biharra moten txogentiri. Hori gote esan, bai, berak esan doztena, y si no hubieran comprado esas 230 casas, porque la mayoría se ha hecho pa eso. Erdez esan dozteles, erdez esango behinik euskera nuen. 253 etxiek, bitu zelan egongo zantan, ondino txarrau. Nik gaur egun ez dut ikusten, pesautxu izango nahi bai, nik eskerrak emotentzat, albogundako tenari, Martari, bizi delakonan, bai, nik gaur egunen, ez da biziko balekin parte zarrien, porque eroskiko boltsi izeteko irugarren pisora igual turnuka esan bilik. Eroski gerutentzu. Bai, eroski geruten txugorarte, Hori bai. ez da gauzien. Bai. Horrekontako zut eroskira ze pasatu ezun beteri, 7. pisu bizide, intxukarro bete, da asesorik ez deukin, 15 egunero, 20 egunero. Eroski ailega deneko kolarrera ikusenuk asesorizteuna. Buelta. Da de txutxoie. 7. pisora izetekoare pakete danak, gora eta bera. Bai, argi dauena da, alde zarra beranen kantu dakola. Beren kantu dako. Eta pena bata hola negoti, ezta? Bai, ni pentsatzen dut denpori gero eta gaztiek bertan atxeti ditiku Moda dagoela. hobeto. Bai. Bermioko alde zarri da Bilbon atzetik, bigarren handizena Bizkaian. Bai, halan da. Eta politxe, Bai. bastarre mandiai. Bastarreto, Bai, gazteluta, bakizu. Kakastute. Zelan Koipez kakastute. beteta. Koipez beteta, ez topa aurrera, Garbito padot. Da ilusio barik intze gauzek. Haren konpundu da Joan den Ardiz, zer da hori, tio? Antxadako laia 40 urte hori kalie. Motz, ilusio barik, osotasun barik. No, ez da kontra baten horre gauzak, danari altxata. Gauzak ez diz itzen ondo, honen herri zen. Ez diz itzen ondo. Ia, galderatxo betingo txutie irurori. Bai. Igual hilarion txako txarra gatxako da, bai, bueno. Bai, esan. Irurok dako zuie, 28 urte. Bai. Eta zauzie, zeuen gurasuen etxien, de primera, han imitzen txuie aitxek edo amak, imitzen txuie dana plantxeta, osarize eta tal. Eta dako zuie dirotxu batzuk zazizari biharrien, enpresa baten da irbartzen zuie 1.000 euro, edo 1.100 edo lako zeuzer. Zeuk ezazu modure ainara. Ia, nor zeuetako iruretariko nor da lehenengoko eduena alde zarrera bizitzen. Nik esan dut, nik argi dakot ez, gaur egunin ez. 28 urtegaz, zeure gurasun etxin segiten zu. Zemat urte? 28 dako zuzu. Da biharrin hasi zara eta kobratezu 1.100. Orkasun igual bai, etxetxu bepakoten parte zarrien da... Alkilin bizu, edo zunin bizu. Ez dako dirurik. 1.000 euro gaz lagun espazuz talako kantinin ara loitzen, ez dako zu zer. 1.000 euro gaur egun. 600 euro hemen entzu, ez duzakin errentako, Bai, nik etxo hala da. bosten, 600 euro badan, 1.000 euro gaz lagun, ez da zuitxiko zurito bat hartzien? Bai, gure basu etxetik urten, beste batzukaz. Hori bai, izan doztelez... Gauzi da, gure basu urten etxetik edo zua zure etxetik. Hori Bermion, betu beste gune komentaten da, aztentaz, hori Bermion urtitan egon da, Neu gaztin deula be bai, kuartuk itxe alkileta esan die. Ah, bai? Boi, goiko plazan, tot esango izena, areke kuintzau, 3 kuart etxe, goiko plazan, Txandizek diez. Bai, etxan dizet bai, etxean dize bai, eta atxinoko municipalak egon dilekuen, Bai. zezenan plazi Bai, egon bai. dalekuen, han be bai, esparregote esan da, goizenuk itxe esan dagoen etxie, kuartuk itxe esan dagoen alkilia. Ni galderiri Kanpoko genti tote esan dalakon bizitzen. aurre intze, ni izungo lekin nahi, popadan ganera. Alde zarrera, bai. 1.100 euro Bai. kobraten zu, dako Bai. zu 28 urte,
eta pagako zu 800 euro, Bai. konprak eta dana. Ama eta itxekuntzi. Bai, da gero deitzuko txatamari izango txatama, ama, zeure txera nuntzaten. Claro. Ama, zeure, bueno, Bai, hori me pasaten. orain gaur egun be bai. Bai. Eurokaz bai, usabaz. Bai. Gero zeko esan dozuna, gero gunin gaztieko horazpetu, gatz, dako espada irazten diro aportzuet, renta pasko izen, zateko, Eta gero dana gudu, viejan, ara, bestera, zestrera. Ni pentsaten dut bizize asko aldatu da. Bai, Adibidez, pilo bat. Ja, jenti ez da gure umiek kitxi danotako gutxakurre. Edo katu, umiek Bai, merketxu hau da umi baino, Hombre, Bai. da, orduen, bizize aldatu de bai bizimodue esen beste dut esan. Igual, aldatu bideiz gauz, ja ez pentsa etxe bat okitxi, irugelakaz, ez dakitz. Bueno, bai. Igual inbidez, etxe Zara bat, zara komunalak, ez dakizela, ba, igual, gela, eta gero, ba, garbitek, lavadorak, eta danak... Kompartidu, eskatza kompartidu, txipe aldatu. Bizizia aldatu da. Ja ez dako zintzinik ikitxe etxe bat irugelakaz. Bai, zeutin usuna Marta, holako ongo die, lo pasa que... Bermien ez dau. Klau dauzena, da... Bermien? Konpartiten dauen habitazioak, bai. Bai, gutut esan, Auri etxe gero klase. gauza komunekaz. Ahí estás. Martak dinon etxe klase, kozine bat, kuartotxu vale, bete claro. lavadori gaz, eta igual Nik ez dut salatxu. ez Estatu Zure? batuetan zelan dauz. Begienako hiena, Ja, garbitzuteko ja, akapak, ja. gero badako zure gela, zure kuarto txure. Ja. Holan, igual hori nahiko da, Aunque se azteko, bizize, azteko, por lo Bai, menos. aukera bat esango lekere, bai, aukera bat, etxetik. Ez topaten... Beste gauza bat zu dinuzta, hobeto da etxien egotie, amatxu plantxe itxentxu, Txarto janelitako kostumbreta da, zuprez, txarto kostumbreta gero da. dako zu dirue parranda juteko, da listo, konforme gauz danok. Hori gaztiri izizazu kulpe guztietza, Ez, kulperik gute ez. esan eske danoko du betotzu hau. Bai. Aurregaitzik, bizimodue, aurregaitxiko izan dago, Marta, Claro, bizimodu danok aldatu intzela, orduen, Claro. horren beste perspektiba batako gaurko gazti, beste... Obetotxua bai, larrei ez. Ezin da esan danari bai. Are gaztik dakona zazpi sortzi ordu dauna beharri eta... Da bat eitxe ez Espako- dauzela. Bueno, bai, ia. Aitxetama espakon, espakon jateko igual lengule zumiko, kerizetan zumiko mendire. Eo patatak intzen, olako genti badau, neseside indakuna, kauntxe bartun du, ez da itxe matonela da jateko. Badau genti txarto dauna, Marta, Bai. Bermeon be bai, Da, Bermeon be asko dau, eta eskerra dauzena laguntasuneko eusko jarraitzik eta Bai. bermeotarrape bai, asko, asko. Bai dau gazte asko, dakona beran lehengo biharra, 1.000 euro. 1.000 euro. Bai. Aitan etxien Gaur egun 1.000 Aitan eurogaz. etxien nau super ondo, eroste dut Audi bat, bai nau aitan etxien. Eta batzuk Eta portotik nuen pasita. Eso Claro, es. es que Bera si no- Lamborghini-gaz, ezta? Bebai, jente askope, gazte askope bai aprobetxaten dau, euren dirotxue juteko ahorraten, ezta, gurasun etxin egon, da gero ja ahorraten da beniko dirotxu bet, ahor duen, ezta, bitu ikusten duen txe pantaien, no? Ze preziziorako hien gaur egun guetxie, Kentu ez da zu esklusibie. no? Bueno, hemen ikus, imin Bai, jotze... hori zelan pagaten da. Bebeta... Zema bizitzen pagaten da. Ia, hauntxeko ez, Bostu mili. Marta. Buah. Izi berba alkilerrak, Bai. da, bueno, hemen sartu nahi... Ez dauz. Pagine haulan handizinetariko baten. Eta, bueno, esan zu alkilerrak eta erosketak bardin dauzela, hemen lehenengo kue, piso, kalie, zubierta orkepa, bermio. 3 habitazio, marratak esan dagoelez, 86 metro karratu, lehenengoko planta baten, exterior con ascensor. 182.000 euro. Urten du parte zarretik, Bai, Aurre gute esan. Bai. orduen imingu, hemen, Parte zari moge egon diez, egon diez asko, ia, imingu, Pesizuek, kasko viejo. Bai. Bueno, bai, aldezarrin zen, gaur esan da etxe bizitza, bai, Bai. etxe bizitza aldezarra, nik uste dut bai, emoten dauela aukera asko, berbaitzeko Bai. aldezarra eta hori, bueno, Bai. ia.
Askatasun bidea. Eskatasun bidea. Bueno, askatasun Alde bidea. sarrien ez topako. Edo zer. Askatasun bidea. Iori. Ondori. Oh, ez da gertuten bez, non. Baina bitu, txikitsu da. Bai, txikitsu da, bai. Da bitu, teiatu, hau pentsaleke badala alde zarra. Bai, alde zarran antxadako, 83.000 83.000, bueno, seguidun Bai. zubierto arkepa. Buah. Almike kalea, Erreine zubi, trake, gitxi, alde zarrien. Aurreko etxea, Aurrekotxea, hor da Betu presidu, 210.000 euro, aurrekotxea kalea. zelan igarten da zuek, ja etxie ondo ubiketako zuela, honek epagin ezu ikusten. Ni Bueno, bai. hemen ikusten du kozin etxu bet, taulan apurtxu bet rokoko, bueno, Martak igual hau definiko esan zoen. Klasiko. Bai, pasillo klasikue kuadro zarraka, sate zarra, logelie apurtxu bet telebizio harik eta, bueno, apurtxu bet taulan tal, kuadro batzuk, kumune reformateko, Bai. que me lo quitan de las manos, Berrehunda marmille. Eta bajada 6.000 euro. Bai, bajatu biko da hogei da. Hemen, bitu, alde zarra be bai, hau alde zarra da. 250 mille, iztua kalea Beitu Bermeo. zeman metro dakoz. 215 metro karratu. Da, balkoie. Bai, horrek Bitu, Bizte pagatu. berreunda berrotamar, 200.000 pagaten zu lagune, biztintzak. Izaro ikusten dut, da porto guztiz. Bai, egi besteak oso da. Bitu. Da zeman bitu, denbora bitu, zozero politxe. lehizoti begire bat. Bitu Marta, politxe. Bueno, orain gauz ikusten, Iztua. ze astuitzen dasku irratitibe gauzela, ba, bueno, egin txauiena da obra oso bat, Marta zan esango hau, espazio diafano, edo Bai. zelan, bai. Bai, Bueno, ba, barrie dana bat inje, Politxo dau, bai. politxe dau, bai. politxo dau. Hau esango da, igual hori katalana edo esan zuna, no? Bai, ez dira zelan ez da gongo poltsora espezizu gaztu. Hau egizu. Bai. Txarto gauzela. Bai, bakizu Marta, aurrek esan doztena, da ezin jote esan izena Aldatzeta kalea, impresina. Bai, esan doztena, diru dakonak, banku netxo emoten. Ja. Horrek katalanak haurin jau, iru erosi, bitu, zeti aurre ikusizuna Marta, bitu zelako prezizu, bai, 264. Bai, karo, 264 bakozun, bankuen, urtin barrun etxu moten ezer. Ulertuten zu, emondoztien esplikatzen nuen. Bai, bai. Bitu bat saldute dau, hor. Eta 200.000, da saldu dau. Ez tino kalia, Ez. Ez, bai saldute da. Claro, gero da ugenti bai dakona, prioridade bate, beran bizi zen da, etxe bizitza baku dauela erosi, orduan. Txuku lurteutezu, inopaino, bueno, nipaino gitzau da, petxatzen Marta, zeure hori dalakon. Bai, klaro, etxe bat hori emitzen badazun, erosten bazun parte zarrien eun, gastatzen zu beste 50 bat, Beste eun. izta? Bai, ez eure guztu. Ahí está, bai. Ni beti esan dut, da ez dako zer ikusirik horrek etxiek, onko utxiek, Ez, bai, gut esan- arrakala, kumedadiek, horrek ez dako ere. Bai, Hori ez da bomba. eunin erosten bazun be, Mm. da gazta beste 50 turistiki emitzezu. Bimenta turistika, eta 150 rendimentu motetzu. Porque banku 150.000 etxun mongo zebez. Etxun mongo. Bera pai oztu. Etxika etxik, bai, berak horrek Bare, etxik diru- bizitzeko bai azuekin, ez da? Bai, bizitzeko be bai. Da zitzik ez da hitzen, bizitzeko. Ni ganera pentsaten dut, ez erretute espan hauen, osea, lengoetxiek hobeto dauzelako zurite, bai. gaur egungo etxe bizitza paino. Ez dako zer ikusi. Ikusten dutena da, gaur egun itzen izen etxe bizitzak, arazo pilu dako, defekto bizioz edo zela esaten da la construcción, bai. osea, pilo bat. Nire Orduan emon- horrek zer dino be bai. Ba, atxinoko etxiek hobi hau dizela Ni kalidadez, beti esan dut, etxe zar bat, da zure gustora, bai, etxe zar bat. Bai, bai, Ez hori- dut zukingo, omedaderik ez daki zerk. Orain dana dako, beste Bai. diru pagaten zu, da dana arazo gauz. pilu Horma entzuten platurreka, hau. zer da horitio, ez una Bai. kaka. Intxausti kalea, 62 metro karratu. Ez da imitzen badako asensura. Claro, gero eske ez tino ezebez, bagerrik agertuten da. Bueno, hau deitxuteko, ez da? Bai. 200.000 euro da igolestako asesu. Intxausti kalien ascensorak badauz, Marta? Bai, batzu bai. Bai, etxe bizitza batzuk itxauzik alien, bai, badako igo gaiu, bai, badako. Deitxuko txagu, Ez. da galdetuko txagu, ascensora bako zula. Bai mini, ez dako ascensorik, ozen emingo esan zegoen.
Francisco Deuna... Baitu, tio. Bai. Zelako prezizue. Bai, bitu hau, ze etxean. Bai, da zelako metro. Hore izterra bezu sartzen. Bai, ni pentsatut hori ez dela Bermeon bakarrik, Ez, leku Etxien guztietan. presizu Leku leko guztietan, danatan da. bai. Asko aldatu. Gu Bermeon bizigari da nik izaten paraiso baten bizi nahiela. Bai, presizu leko danatan usten du nik. Bai, de hecho, Epa! de hecho, Ofertita, 86 metro kuadrau, piso aurrekatxea kalea... Kalefazio nioaz? 159.000. de hecho, jo nahi esaten mundekan, alquilerrak askoz be garezi dauze Hau zer daba? baino. Hau etxi? Exageradamente, hori ba, lokalan antxabaztako ba. Bai. Lokalanak David abideari aukingo dau, orduen Kala, gudo, nabitale, gudo. eta etxe bizitza moduen salduko dau. Hori asko urten dabe bai, Bitu hemen zelako etxie... Alzun egin, bai. Lehen esan zasuna bai, Lario. Oke, planta bajak itzen, horrek etxiek. Bai, hori interesanti da. Zein, Planta baja, egon bai, ditz. bai. Ni Beste aldetik, zu pentsa, zauz bizitzen piso baten. Darako zu goizen, hori ubete bat. Darako zu saratatxu bat, zema denpora esango da zarati. Igual aztine. Bai, edo ez. Bai, badako zu bezino bat, dala zaratatxu bat betirako? Haure nitzuka. Bai. Ez que dako danadako... Bai, generalmente, ni espadoztien moten gauzeke hori, ni pentsaten du, behien hiltzi Ondo dau. lelegoku eda hori, ondo emintze, Bai, bakarriko, zeintzik ez Eske- zeintzik bakarriko. Dike alde sarrien Hor, planta bajak dauzenak oso politxeti ez. Bai. hor gaitu guzo ba. Hau da, dan hori guztada askun etxie. Beti dagoena salmentan, da inoiz ez dana... Ez ikusten biztek? Portuen Bitu, da, bitu, no? Hau hemen ikusten da izaro, Bai, ikusten Hemen da, ikusten da- 3.000 euro saltzen da. beste ventana bat arantz. Bitu hau, ze... Ai, bai. Hau danak ikusten duen etxe. Bai. Prezizuz esan, porque hemen hau lehiruten da 3.000 euro, ez da? 3.000 bakar. 3.000. Lareun, Zein da, bueno, azkan? irurehun da larogeta mazortzi. Azkanengo pisue. Azkanengo pisue dinosu. Horretaro ez, urtiek eta Horrek arazu dako Arazo dako gogorra. Bai, Bai. Bueno, ez du Ez du esango. Betu, Ez du esango. hauntxak orda nahi obri daulekuen ganera, zelanda kalie, planta bajan dago etxetxu eze politxo jardintxu timinze, elegante. Guanten arditzen goiko mandan atzineko eskolak, ezela esaten zandearek eskolak, egondana residentzeko ofezinik eta egondina hori daguntzen. Zeitzen? Kortijon. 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 Ze politxo dagoa etxetxue? Bai, superpolitxo. Etxean da Garaje bat esan da hori. Garaje bat esan Bai, da. non egin non dinozu, Kortijon, bakatuten zara Berantz, intzaustirako. intxestu kalera, Bai. Plata bajada bat dagoan imitze. eskuko madan, ze politxo. Superpolitxe. Balkontxuta dana, Bai, bai. lorak edo. Jo, enamorata geratu gaiz aurrera hue, Superpolitxe. Da barroti bai. kuadril. Ekizu detor. Beraz, bitu, horrengo promoziokuek 300.000 gora. 300.000, 285, 305.000. Lehenko euskietan ja Eta ganera, eta bitu ganera, gehiago esan. Ez que salduitzen diez. Ez que kotxigaz dator, honek. Kotxigaz dator. Mare, esport. Kotxigaz dator. 350. Danatako txui, eskauri da, danatako Egunetik gora. Garaji eta trasteru eta, eske danoku du... Zetako guzu trasteru, kakaz beteko. Gero dena botateko baten. Bai, garaji dana bi. Ia, ze etxek ez dako geur, kotxe bi, Bai, gitxienez. Enkuesta bat inbiliki herrizen, etxeien, zema kotxe dakoien. Gitxiungo die, etxe gitxi, kotxe batekuik. Bai, da. Gitxi, ongo da, bai, guzteko logeitaz behitu. Hori enkuesti intxie, etxe bakotzan zema kotxe deusen Bermeon, da etxe bakotzan zema kotxe deusen. Bikotxe eta iru. Bi eta Bi iru. eta iru, bai. Haure gute esan, bai, igual bat egongo da batekuaz, da, bueno, bai, gizenak urtemarik kotxe bi etxe bakotzan. Betu zer bihar duzu. Bitu hordako zuhilario duples bat. 0.10.000. Bai, nik ez dakiz emoten dau
Aldezarri beste gauze barako. Bai. Ez que niretzako ez da hori. Hori akordeon da, bai, bakizu ze bentaja dakotenik sortxitan aldezarra dutela. Lo egin ondo, deskantzan beste etxe baten, hori, errekaduk egin da gero aldezarra aldut jun bastarrera. Bizitzeten, ikusten, disfruteten. Zitzuko zegu zuzen aldezarri. Horregaz Zinela dut egin esan, do. bertan bizitze, Bai. nik izin dut gaur egunien. Takoten edadigaz da Ai, horrek eta ez izela, ez dako zule hori... Ez dako Ja. zu hori gauzi. Izter bat uste madatzun akaba, Pamplona. Ja. Zu gaztitzara marton, nino ogoi urte dako zu. Nire ez bat alegat esan eko eta marrera Pamplona. Gut esan, eske aurrek etxik gut esan, parte zarra... Eritalan beha bai pasaten. Saldute, amen. Talan, baitalan... Bente berroketa meretxe. Zea da zu dago, aurri da zu dauna. Ba, argiuken gauzetzu bet. Zeitzik ez du ez gaztiek horra lekutara. Ah, amen, neure txibe. Esatxu lehen. Gazti nik gaztien hori Bai, nahi. superpolitzera. Hori Amen, politxe da. amen, bizi nahi ni. Bai, etu era. Amen. Eta mendakot, UBT. Da Ah, UBT. Bueno, Bai. erdi eta erdin jau. Erdi eta Erdi erdi bizi de, zunduizu. erdi dator bera batzutan, da erdi UBT. Ah. Zaratie, bai jauiek, bai UBT-kuek, zara eta bardin edo kizauitzen. Ah, bai, ez da. Eta hau saldu itzen da. Bai, Ah, goikue. bai. Zuk esetu zu sare fabriki albuen? Niri dinoztazu? Bai, zeru dintzula guri. Zeru da lezetxie. Ni garzianeko, Bai. Hor sare fabriki gote esan da. Bai, hemen pegata. Saren etxie Eta, amen, eta, Sari getxe, kategorikue. eta udeko etxie, hemen, 100 metrotara. Da, urti elelau, ospitxala. Ahí está. Bai. Bai, Berton esko komandan. Bueno, Beitu. Bitu hau zen. Salduten dize, saldu eitzen dize. Bai, badauz, bai, 130.000etik ez du ikusi bajaten alde Ez, zarrien. Beitu horren zuaz. Ez, Hau zer da. 80.000 lagore euro. mille. 68 metro karratu. 78 bai estino nondan. Ez. Ba, hori da esan Bitu, doztina. horrein bizu. Jo, hombre, hemen garbitxu lelau. Bai, lelau garbitzu, bai. Bai, hori da, gastatezu, ba, hori, 80, esan doztina, enpresiek. 80 erosi, Marta, eta gastatezu beste 50 horri igual zagoitzen gastako zu asko, gugurra dako parra, bueno. Bai. Bai, paraten zara, 150 jenda zeintzezu. 85. Da, ez da, Saldute. ogia, 89, saldute. Osa, gero, aputz bediru okitzi esatun banko batera, da ezin hartun garagardo bat abez. Ez que, zer gudu? Hau alde zarran Azkari antzako. ze matordu zauz Aroztegin kalea. Ze matordu zauz lehizoti begire. Bai. Da beste aldetik zer, iztu, etxegaz, iztu, da zizura bidai batekin, Bai. ez urten parranda, Ja. ez dakit, hori zu pentsa behizu zen bizizekuzukin. Bai, Ni pentsaten dut dana dauela erlazionata, ez da, bizimundu egoraz due, eta dana due egorantz. Orduen, gaztiek, beste aukera batzuk hartu biko dauie, ze gero eta txarra du asuntue, alan ikusten da. Orduen, Martak esan dauen hori aukeri ez dut baten txarto. Oin, horre bakizu zerraldan pasa, apurtu de konbibentziz, bizitzie, konbibentziz ez da esaten erreza, ez da? Ez. Da, konpartiduti gentigaz, ba, ez da erreza. Orduen, bai ez da idea txarra gaztiek pauso bat emoteko aurrera, ez da? Hasi hortik eta geroia dirotxu betetzen da nien, bueno, nike manteniten dut esperantzi urtiekaz bizimodue hobeagotute duti, manteniten dut hori esperantzi, Zezuk asko ahorraten zuen, nala. Zer da hori? Nio, gaztieri gauz esaten ahorrateko. Gudot ez. Geuk ahorraten du. Ba, bueno, gitxi, bai, bueno, eitzen du alegine. Ez que bizimodue karue dago, ez que aurtik azitxe, aur bazie hor dago, bizimodue oso karue dagoela. Oin bai esango txu gauze bat, nire gurasoa beti izan doztie, ez bizinoi zeure posibilitatetik gora. Ba, aurrera urten Ez dago. que, arrazue pentsatzen dut aurre bai dagoela gaur egun, Gana gudu. Aurra esazuna, aurra urten dago, orain azte bete zangan da, urten dago esplikazinu, erantzune, bueno. 10etik 8 aurraten dago dirue. Kantidai ez dugu karri, 10etik 8 personak. Euskal Herri zen, itzen dago 10etik 8 persona aurra. Bai. Neko altu da.
Gero, bai, nadak esan duguna, gero daku lehen baino... Ez que irabazten badoten 10 eta gastaten ahorra. badoten 15, Zortzia ahorra. Amarretik, 10 personatik, esto se 8 dituzten hori. personak ahorraten dago. ez un gozo bat hilario. Hori iztegu esan kantida die. 10 irabazten badoten eta 12 gastaten badoten, hor, Ia, igualen Marta txartu lezu. 10 irabazi eta 8 ahorra ez gero. ez, 10 Amar pertsonatik zortzi. bai. Euskal Herri guztizen, 10 zortzi. 10 8 personak ahorra da bi. Asko topaten dut. Ba. Ondo ulertutxu bai larri ikusten dut hori. Internete sartzen mazara Bai. urte gotzu. Hori ez da egize. Ekonomizen urte gotzu. Danok aidan eta manetin egongo Zer dizatu. porcentaje dan ahorraten dauena, jentiek? Bai. Asko da, Nik, hemen itzitzuti ikusteko. Bai, gero honek, beste aukera bat hori. Kontenedorak, etxe bizitza bihurtute. Bai, beste aukera bat. Ezin zui mini, urdai baien. Eza, bromatan, imintzot, Hau segun, bi- ze 8.000, hau bi 9.000 izan da. euro eta balizu abilez. Ez dugu esan kantida die. Bai, irakurren jot eta de 10, 8 personas. Asko topaten dut hilari hori. Nire bai, esto sinistute bez. Bueno, alde zan, bai, Zer nahitzen da? Esto petxaten Zela erretuten ditzen da. nagula, Ez, ez da, mo be. Zer topabide Euskadin, Igual ezta? danak ez. Bai. Bai, Euskadi. Ahorro, Bai, ahorradoriek. bai. Ontsek esan gozko. Bai, urtiek esan dauz edo dana. Danatara esango daikoa. Badakon Euskal Herrietako milioi bitxipiku aurtik atako daubie. Zer da horra? Ja. Ez que, bueno, ahorra zer da. Zer da Ja, horra? ja. Etxe bat erosteko urtien izizu ahorra. Bai, nera esan dauna begizera, Lehen baino... Ahorra da, bai, parkatu hilario, ahorra da, gazta, irabazten zuen baino gitxi. Ez, Hori ba. Bai, Ez dut, hori si ba. irabazten bazu nogei, ba... Bat itxik. Gaztazu 18 eta 2 sobra datzu. Bai. Oporrak itxunda gero. Porque gaur egunien hori bekontu nukin bide. Hori da ciencia ficción, Nik ez da, estadizik izpauzko engaineten urtien baino oporki zaudaku. Bai. Eta lehen ez tegotezan horren gainen santu, hori santu eta udanak. Azte santu bakarrik ez da, gabonatan beba da. Gero dator ez da izer, gero dator bestie oportan eta zubize bat datorren, ba hori. Dedan okuso oporretan. Bai. Oporretan gudesan, egun bi, bat, Bai. bai diru gastatzen da. Badan okudu hori, baurre gaitxipa. Bai, hori bai aldatu da. Igual gehiago gastazu erropatan edo urniekaz, orain ez da urnirik. Bai. Bizize hori bai aldatu de. Aurre gaitxik izan donik. Ez dut umerik, porque... Bueno, bai, umien egune gaur ez da. Hori, ez da. Ze umieri buruz itzen badun, etxe bizitza badakigu dana dauela unite, bai, azkanin etxe bizitza mantenduko gara eta gustako leki idaztena, Bai, ze negatibo imin gara, ia zuen ustez, bai. propuestak, hauntxek botaku, pentsata edo pentsabarik, Martak bota dau bajuetan, etxe bizitzak, ubete, eta aldezarrien, adibidez, aldezarretik hasiko gara hori daku pendiente eta zelan beteten duz etxiek, Nik adibidez. esan dut, Propuestak, ia. Propuesta nik parte zarranen baixuek, loizek eta honek etxik inbiliki, Bai. aprobetxa. Turistiki, utxipaino hobeto da, argibarik egon baino hobeto da, Habilite horrek, lokalak ez da, esango etxe bizitzen ztie, moduen. hori da turistek ekarti, eske, ez dako teles, da inoko ez duzteles esaten bigarren partie zein da hobetu haue. Dana badino ez. Bai, beinola bezan zuen, fagor ez da torko, desde logo. Ez kauri dinotzut. Ez que lokale behizetan ezin dizipini bizitzerako, Eso gauza batzuk okin bizuz, etxe bat okitxe, ventilazion, beste gauzek, da lokala guztizek. Bai, rekizito batzuk kumplitu Bai, bizuz. horrek Barro gaitxik. gaitxik, bezango lekide hona be, bai, emoti aukeri horretarako, no? Regule Bai. aukera bat esango Bai. lekide, da, osea, gutut ezan lokalari eta habitabilidade bat emoti ondongo lekide be, bai, Bai. ezta? Bai, errestasunari. Errestasun be, Ni bizitzi gaitxik, bizitzi moti gaitxik, parte zarri, nik ez dut ikusten beste da bat, bakitze esango estazuina, ez dut ikusten. Esaten bazandan ikusti gaztiku dauila behi, ez dut ikusten gaztik gudauin horra. Eskapaten. Ia, hemen dino aurrezten dabela esaten dabenak.
esaten dauienak, ez Euskal Autonomiko Erkidegoko biztanleen 70% aurrezten dabela adierazten eben, 70% dino aurreten dabela. Ieko batez bestekoa 350 euroko medizegaz. Bueno, neikude be bai, ondo. Hori 2023 eta orain gaur egun 2025 aurrezteko asmoa etxean 149,7 urrengo hilabeteetan aurrezteko asmoa dauela esan eben. Zeba bajatu den, Pilo bat. 70-tik 59. Bitu bizimoduek Zala marketu dut. Mike, jakin dut, bueno, lehi dut alako, lehi dut 10, bitu zala marketu dut. de ikusten dabe bai, ez da, egoeri gaur egun zelan dauen. Gauzi ez daue errez, inontxako beze, osea, gerota gatzau daku gauzek okitzi, ez da? Bai, banku, Martak esan dago moduen, bankupe ja hasi zelako rekortaten temi, lehen pipotekape bai, euneko emoten zan dagoen, doran ja euneko gehi okinin bizu ja. Da mueblintzako da... Prestamope bai, rekizito batzuk bizuz kumplidu, hori, nominepe, osea, sueldupe ez dizizeten, ezke dana dago erlazionata. Orduen, beste irtenbide bat topabilikide edo beste aukera batzuk, eukitzeko jentik aukeri be bai, no? Bai, hori guketakune herri zen etxe bizitzek alkietako eta bai, ni pentsatzen dute prezizuek larrei, exageradamente exagerau edala. Da nire estauz, da estauz. De estauz eta dauzenak exageradamente karueti ez, porque 800 euro pagati elkier bat, osea, pentsatu dela total abusibue, dire opinioe, Honek esan dozte, zantzateniko etxe bizia badauzen alkileteko esan dut, lehen alkilete esan dien, igual hilien lau, orain bapadan da bera, ja alkileta daue personalmente bati. Eta gero arazukaz dautzen arazo horra batzuten. Si no puede pagar... ez da pagaten, ez da izer, Eta gero, hori aldatu bidela. Dinosu kaso baten, 7.000 euro emingo. Urtien 7.000 euro. Bai. 8.000 eta laro. Bai. Ezukitzeko etxik, etxipako txuzuzer, entre taletu arregla bideula, bestin bideula, propietaizu geratzen da, horre kontu kitzen daue Pamplona, da, geratzen da 1.000 euro etxe. Pagate matzu. Ipete, eta besti, eta gero kontrobizinu pagabaizulako, eta, eske, errenti bai bajetu. Nik erreza zangot, ez dakot etxeik, zatzeko. 200 euro esamilik errentie, da bai, Marta Pako netxe bizangotzu, zeuke mini zeurie 200 euro. Claro. Nire pentsaten dut legi aldatu bidala. Da... ez da hitzen esan. Inclino bai, ez bada pagaten, lo siento mucho, kalera zuez. Betu leketxo se pasadan. Bai. Betu leketxo. Etxez turistiko baten sartun dirumegaz, Eta ez da urten orain. matrimonio bat, Bai. lehen lau, egun bekiz egu itxibiztazu, ez dakot pagateko eta bai, txeko txute. Bidaniko laguarren bosgarren egunien, etxute pagaten ez dakot dirurik eta. Da zitzen zuaz. Jauiek zer Persona batek esan doz, da legitaki, bueno, hemen dago abogadie, arek esan doz, minimo hilario urte bi. Bai. Orain bai da egize, apurtzuete, ja zelera da natemi ez da, ze kaso asko dauzelez, ja harinau du, Ja harinau zuten da atemi. Bai, dau kolapsata. Arazo hori da kolapsata. Eta gero parkatu bakarren. Urte bi, mingo bajetu dela urte batera. Bombileri petxu utzitzen etxean. Claro. Ez que nik gauzatxo bat esango dut. Nor sartzen da Leketxo lehidu dute. Bai, alan da. Pasaztien lehidu leketxo. Bada, bertan dauz. Hori pasaten badaz, ni ez dituko esertzaineri sales porque sales. O sea, urte ditzen zu. Anda que no. Luego nahi zure pagaten. Va a ser que no. Ez. Ezin da, egon urte bi edo itxaroten da gero dana destrozata da. Gainera paga gure, que pasa, que no? Eta badinotxu Marta ez etza? Bueno, ez da urteten? Komontuko nahi. Komontuko nahi, ba urte nengo zu.
Claro, ezin da zan, hori legiek aldatu bide. Hori karakterra txute zetu, Ondino. Marta karakterra dako, Bai, gutxute zan, hori legiek aldatute bada, ni pentsatzen jente egiza balkilako da hori letxie. Hori lagun batek Hori klaru dau, Marta. Ba, ezin da zan, hori, zatzen zuri txigien da. Neu pentsatu Ezin zuat, hori, okin bizuni, zean da, Potentzide. impotentzi, zoli zuzkete partalka. Badau solakuk, Horgatxe, hori aldatu bide. Ez dazku toka, bai, badau solakuk. Etxe bizitza be bai asko utxitauze, horregaitzik, Claro. Ze gente ez da atrebiduten alkieten. Zama gente niri komentatu, alkira token daute txie, bai, ez destrozata. Bueno. Etxe doztie. Hori pasaten dana da kontraku be pasaten zanan. Ze orain dela 15 urte, akordaten nahi ni, juen lagun bet, alkileten piso bat, da lehenako galderie, txakurre dakozu, bigarrena. Fumitzen zu, hirugarrena. Biharra dakozu, orain izan dozti orain dela gitxi, dauzela eskatuten nominek eta gizau. Bai. Etxe bat alkileteko. Bai. Atxartu ikusten zuri? Certificado de penales be bai dauz eskatuten. Ilegala da, ez da? Ez da legala hori, ez da. Da, Andries, jun zera, bihar bat opaten, bastak edaten embarazada, Zeitzik ez da legala ba, nominek eskatutie, bai, hori da segurtasun betokitzeko personi, no? Nik alkileten batzuten zuri etxien, ni segurtasun betokin bidoti hien dako zune nomine bat. banko Hori zetapaten txarto, no? Banko bai eskatuten zu, nomine prestma bat emateko. Bai. Bai, legala da orduen, Ainara? Uste zu bai etxe. Bai. Bueno. Hombre, hitzen bada, legala esango da, ez da? Bai. Ez da, ni galdetutik gaitxik, bai, galtxuti Bai, izan, bai, bai. zer. Erretxaili be bai edo txakurre bako zuen galdetuti, legal. Bueno, hori ez, bai, bueno, hori ja jauik eskatuten daue, hori requisitu, Si lo tomas o lo dejas, esaten da moduen, bitxi. Ba, erre adibidez ni ondo ikusten dobe, bai, nik ez duko egin etxien erreti. Nik eske ez dut eta jenti erreten dauena ez dago erreten etxe barruen, bai, bueno. Claro, hori ja edukazioen barruen gauz. Bai, hori ja beste tema bat. Herrin ez da, bai, badau berrimen agroturismo kategoriku ganera, ez txakurrik umeirik ez da utzitzen. Umik ez dipadien, 12 urtera artien. Umeik besta ditzen. Umeripez, ez dipadan 12 urte, Abitu. Pentsa, zuz Eta premisuak eta... Deskantzaten zuz ez da, da umeik bertako zuzan. Txartu ikusten zuri? Perros, Txartu ikusten zu? Ez, nik ez. Agroturismo batea pagaten dut, diru pie bat. Dadakotume bat. Ero txakur bet. Lero. Marta txakurra dako. Da irume bebai, Irume bebai. Hore goitu dezan, zuetin oztazen umik itzen daula zaratie, bai, akordun hau. Bai, txakurra usten bada dausike, zu pentsaten zuna neupe pentsado. Bai, da deko zinoi. Bai, nik izatu ulerten dut, gerotak ulerten dut hori, hotelak, zean esaten da, hotela... Amiten perros. No. Zer esaten da, inglesez ipitzetan da. Bai, Solo for adults, zelan da. Only adults. Bueno, bai, hori kontra be, bai da, orain ensegida negozizu izango da itxi agroturismo txakurren txako bakarrik. Bai. Agroturismo ez dakit, bai, guarderia bai, Seguro baiet. Zema gente du kanpora sortxu. Gero eta gente gehiago viajeten dagoen era txakurrekaz da. Bai, hotela. Hori da negozio bat, Badau bermeon be hotela txakurrena. Bai, nik utzute esan bakarrik itxiko, adibidez, nire Bilbora bidarrien. Sortxitik, ez dakit, 3 eta arte. Bai, txitzen zuak txakurre. Beitu, lehen ezena, esan dauna, beitu mundue esan zuena zema kanbitzeran, gure aitzeri, gure atzitzeri badin zazu txakurre, imagine, hotel bat ere dezula tiru motetxu. Ja. Beitu zeran datuta, beste gunien... Barretzen dozti barruen. Beste gunien irakurri dut. Tiru, etxien tiru motetxu. Haitxe, txakurren bihotelora, hori izan bazan neukero, zeuen aitzekero, da atzara ukukanera, ezu, lotara ezu, ez tiru motetxu, nire semie jota da buroti beberetan. En cambio, beitu nora llega gaizen. Baina beitu zean aldatu da bizitzen. Neure hotela, neure parentitako hotel bat. Beste unean irakurri dut zegortzo, ibitzen da, erder zan da. Mi abuela tenía 12 hijos. Mi bisabuela tenía 12 hijos. Mi abuela 10, mi madre 5. Yo un perro castrado. Ya está. Bai, eso es.
Hablan de música. Bueno, hablan de nik uste dut música, akabateko guai dauela hori esaldiz, Bai, ondo dau. Ondo dau. Ondo topaten zuie? Bai. Bai, ondo. Bueno, Eiz ba, da. Martak dinon Martak ekarri dau kamiseta bat. Inglesez dakarrela Anti-Nowhere League, nik esetu dute. Eta portxu eta izenburu emoten txo, gaurko tertulizeri liga kontra ningun sitio, zi, anora jungo garan gu bizitzen olako egoeratan. Bueno, prekupeta gauz itxukitik, espero ondo pasatik itxienez, hemen tertulizen. Etxiek alokatu. Ahí está, etxiek alokatu. Urrungutan, etxe bizitzari usuitzen denien, ia behintxet zeu zerkan bize badan. Vale, equipo. Vale. Vale. Venga, eskerrik asko. Eskerrik asko. Zeuri eskerrik asko. Venga, Bermeo, aurrera. Aurrera, nos vamos pa'l Kelly. Nos vamos pa'l Kelly. Nos vamos pa'l Kelly. Nos vamos pa'l Kelly. Que pasa, que todo pasa del planeta y aceituna funkadélica nuestra raza. Andalucía embruteció dispuesto a montar el gran pollo. Fietazo gorda todas horas nuestro rollo. Guillo subido en adrenalínico. Funkirio pa' tu oreja, un complejo vitamínico. Cuando la historia se acaba, la historia se acabó. Guillo nos vamos a par Kelly del tirón. Nos vamos par Kelly. Nos vamos par Kelly. Nos vamos pa'l Kelly. Nos vamos pa'l Kelly, los hippies del tiri. Mientras el mundo gire, juro que me divertiré. No quiero que más miren, tan solo pasen y miren. No suspiren si nos vamos, que haremos que esto se estire. Esta es una hijadea como un peli porno. Quieren que nos quedemos, aceptamos el soborno. Sala que pisamos se convierte en horno. Y viajamos a otro planeta sin retorno, ya. Nos vamos pa'l Kelly. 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 Get